Danoi, Arrasateko udalaren eta bizikidetza batzordearen izenean, lehenik eta behin jaso gure agur zintzua, gaur aurkezten den liburu honetan parte hartu duzuen eta parte hartu duten emakume guztiei. Bigarrenik eskerrik asko liburua idatzi duzuen hoi, Iñaki, Juan Ramon eta Nekaneri, eta Intxorta elkarteari baitzea. Gure herrian, gure herritarrek eta batez ere gure herriko emakumeek jasan izan duten torturaren aurrean, ikusezina egin nahi izan duten gai honen aurrean, garrantzitsua da egia azaleratzea, beraren aitortza zintzoa eta sortutako min horren reparazioa. Ausartak izan zarete liburu honetan parte hartu duzuen emakumeak. Ausartak oholtzara igo zaretenak. Zuen testigantzak entzun, irakurri eta bizi ditugunok bihotza hunkiturik daukagu. Mila esker guztioi, zuek erakutsitako indarra gugan gelditzen da.